uste bai genuen beldurrez, gure herria gustuko zela, dena joango zirela iez. Baserri txuriak, zelaita mendiak, gelditzen zirala negarrez. Baina osbatek esaten zuen, denak etorriko diralez. Ai, ai, amoroto, baso zelai, benditondo. Ai, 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 amoroto, herri txiki, herri jato. Ai, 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 amoroto, zure jarraia badago. Gaurko gazteria, maite du herria, eta bizi nahi luke berton. Gaurko gazteria, maite du herria, eta bizi nahi luke berton. Izpazterrek eitxo, mendexa berritxu, makina besti gisa buru. Oiek dira zure albo herria, zaintzen zaituena seguru. Sudanen herrian, mendi tontorrian, eusko ikurrina bezala. Laizter egiko zaitu ezeguru, zazpi herrien kapitala. Ai, ai, amoroto, baso zelai, benditondo. Ai, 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 amoroto,
Bueno. Venga, va, bueno. Zozen mikau, ba. Ja, gente, ze pentsete zu izango da lango produktu hain importantie, hainbeste bidar. Baki hau txinuk beti izan zela famosu, katan teknologiak ataraten eta... Ia, nore pentseten dauz izango da, nok esango zte, zozen. Ia. Sujetadora. Sujetadora, bueno. Igual atan teknologietako bada, ba, alda bixen. Beste no, txostateko. Noi. Kontxoie. Erasuari, edari magiko baten indarrari esker. Bitxartien, eurek txaljanien hasteko asmotan dabiz. Faraonik Klaudia Patrak eta Erromako enperadorik Julio Cesarrek aposta bat egin dabe. Aposti izango da bi proba etxie. Eta honeke Julio Cesarrek erun eitxu, beren imperioko bi gerlaririk onenak, ez bi, bueno. Eta Klaudia Patrak eskatzezko geuri erritxike, no? Kale motxue. Dana produktu naturala. Asun bat uniko frutaki. Ea, funtzionatzen badu. Eran... Zure apurtxu bat. Bale, rutxu bobo. Alkate limoia zen mogotzo. Gande limoiat. Aurrera, txalo bero bat. Arratzalde.
colesterol. Y ahora tenemos pack familiar para ahorrar dinero, que hay crisis. Ah, pues nos vamos como hemos entrado. Tomando Activia, irás mejor al baño y tu intestino funcionará mejor. Mira, pruébalo un poco. ¿Qué opinas? Buenísimo. Pues si tomas uno, irás mejor al baño y te sentirás mejor. Actíviate. Estrella Galicia. Exagerado. Laneko zuentzakoa sorpresa bat ekarriko zuen. Así que ekarriko ademais jontxe da Jesarri. Eskerrik asko. Karriztezu eskatu notzu zen galiarra? Galigula minus edatak usana motora eta ekarrik azten dauen. Vale. Bueno, prueba izango da. Esan dumun, zuek idibuztarra izan, eta zuek arrelepo, glasiari, buelta bat. Hori bat da Ba, musiki hasten danien, Kleopatra zertako. Oso ondo asteriz, txalo bero bat asteriz entzako.